Bai. Batzutan, nik beti bezatu ez da, arrazilari eta kamarak izan dira anitzen dutenak, eta una behira, bestea behira, bestea behira. Zuen baino egin ziren ez. Euskara ez da gazteleratik modituta irazpenak, eta gero, alderak zutasun oso bat izan. 2009an hasi nuen bideari amaiera emateko ordua heldu zait. Beti pentsatu izan dut, eginkizun guztietan zikloak daudela eta osasuntsua dela ardura guztietan erabertzeak ematea. Inor ez du balio guztirako, eta ere gutxiago betirako. Ziklo bakoitzak gogoak jaiotzen du, esperientziak mantendu eta jakinduriak izten du. Niri dagokidanez, Euskal Alkartasunako idazkaritza nagusia utzi dut, egonkortze prozesuan dagoen proiektu subiranista garatzen laguntzeko. Orain arte egin behar duena egin dut. 10 urte hauetan, ilusioz eta arduraz, alderdiari osasuna, abertzaletasunari batasuna eta garaien araberako oinarri politiko berriak ezartzen ahalegindu naiz. Garaiek eta gertaerak erakusten omen dute bakoitzaren neurria. Gertaera asko tokatu zait bizitzea 10 urteotan, eta nire ustez garai berria irekitzen den honetan, jende, ikusmolde eta bizipen freskoak behar direla sinetzita nago. Urte asko daramat Euskal Alkartasuna, gazte abertzaleekin hasi nintzen, hasieran, gero zinegotzi ere izan nintzen, eta idazkari nagusi izan naiz azken urte hauetan. Ibilbide luze horretan, bideide asko izan ditut. Etapa bakoitzean, lagun eta arerio politiko desberdinak izatea tratatu zaidalarik, baina eremu politikoa eta pertsonala desberdintzen ahalegindu naizela esan behar dut, eta uste dut lortu dudala. Niri dagokidanez, ziklo baten amaiera heldu da, baina ez Euskal Alkartasunaren ibilbide politikoarena. Bide hau ez nuen nik hasi zen, orain dela, 10 urte hasi. Ni baino lehenago egon dira herrigintzan, kulturgintzan eta politikagintzan orokorrean maisuak izan direnak, asko erakutsi digutenak. Bakezaletasunaren ikurra izan diren pertsonak ere, eta abertzale zintzoak guztiatenak. Horien guztien bidea jarraitzen ahalegindu naiz ni azken 10 urte hauetan, eta bada garaia lekukoa pasatzeko. Euskal Alkartasunako idazkari nagusi izendatu nindutenean, bortxasko atazkak oraindik bizirik zirauen Euskal Herrian. Espainiar Estatuak bide polizial eta judizialak erabiliaz, euskal politika, kulturgintza eta euskera bera erausi nahi zituen. Estatu politiko berriaren gaineko kontsultaren inguruan sortu ziren ilusioak ere zapuztu zizkiguten bide horiek berak erabiliaz, eta erakunde nagusietan euskal gizarteren islak dezen ordezkaritza geneukan. Baina zailtasunak ez gintuen, ez gaitu sekula etorkizunan ere beldurtuko. Are gehiago, erantzukizunez ekin genion garai zail horri eta proiektu politiko berri eta orokorra erditzea lortu genuen 2011an. Bildu erditzea lortu genuen. Indar subiranisten metaketa, bide demokratiko utzen borroka eta gizarte justu eta zoriontzu baterako elkarlan errekoia eta instituzionala zena. Gure bihotz eta buruak, esku eta gogoak jarri genituen ezberdinen arteko mugimendu hori hauspotzen. Gaur, 10 urte geroago, Euskal Herria Bildu errealitate politiko bat eta errealitate sozial bat egonkortuta dagoenean, esku berriak behar dituela deritzot bultz egin jarraitu dezaten, eta horregatik lehen lerrotik erretiratzen naiz. Eta erretiratzen naiz pozik. Pozik lortu dugulako justizia soziala eta bizitza duinak, termino horiek politikaren erdigunean jarri beharko dietekenak, eta zoritxarrez
hamarkadetan ez direnak egon, orain politikaren erdigunean egotea. Lortu dugulako ere, etaren armak behin betiko desagertzea. Lortu dugulako, Ipar Euskal Herria bere izaera propioa adierazten dion erakundea eratzea. Baita ere, Europan autodeterminazio eskubidea estatu gabeko gutxienez nazio batzuei onartua izatea. Eta lortu dugulako ere, Nafarroak bere buruari arro begiratzea losorrotik esnatuta. Esan beharrik ez dago, oraindik ere lorpen horietako asko lanketa sakona behar dutela, baina hori hurrengo hori dagokie. Ate joka datorren belaunaldi politiko berriari, demokrazia exigitzen duen belaunaldiari, euskaraz bizi duen belaunaldi berri horri, batasun politikoan sinisten duen horri, martxoak 8ko uholdeen belaunaldiari, ingurumenaren zaintza balore propio sentitzen duen horri, aniztasuna gizalege sentitzen duen belaunaldiari. Hori uste dudalako dela politikari izatea. Ikusi, ikasi, egin, irakatzi eta lekukoa pasa. Lekukoa pasatzeko primaria bidezko prozesua martxan jarriko da hurrengo asteetan, idazkari nagusi berria aukeratu esan Euskal Alkartasuneko militantziak. Horren inguruko informazioa helaraziko zaizue, baina ez du nik egingo eta ez dugu gaur egingo. Niri militantzia soilera bueltatzeko unea du zait. Idazkaritza nagusiaren ardura hartu aurretik ere, 23 urteetan egin nuen moduan. Euskal Herri aske eta justuago bat eraikiteko aukera asko dauzkagu inguruan eta ziur bat egingo dugula bidean. Ongi eginak gogoan hartzeko eta gaizki eginak barkatzeko eskariaz agortzen zaituzte.